Asto madarikatua! Atzera adi uretatik segituan! Abiatu adi zubitik, alperra! Damutuko zaik, alu horri! Damutuko zaik gero! Etorri zara, Fernando? Berandu, Fernando, berandu. Honezkero, arrak sortuko zitzaizkion gatzari? Horrek eskatzen altzaitu? Bota jozu mando esnea? Zer? Mando esnea? Bai, bota mando esnea gatzari. Eta agudo eskutatuko dira arrak. Baina, Fernando, noiztik ematen du esnea mandoak? Haze baserritarra? Mandoak ez du esnerik ematen gizona. Mandoak ematen espadu esnerik? Ez gatzak ere harrik? Fernandoren bizkarretik, ez duzu egingo barrerik? Ez haserretu, Fernando, eta ardezagun gatza. Aizu, Fernando, karga gutxi dute zaku hauek. Etxenion gure gatza beste norbaitu salduko, ezta? Edo zuretzako kenduko pixka bat, Ez zeukak gatz beharrik Fernandok. Bazeukak berekin nahikoa gatza eta piperra. Aizu, Fernando, hain azkarratzaren ez, jakingo duzu noski zer den kendu eta gero eta handiagoa egiten dena. Ezagun duzu etzaretela asko nekatzen aitxurrean. Egia esan bat ere ez. Aztazu atxurra, Fraile jauna, eta zoaz baratzera. Ez duzu ulertu galdera, Fernando. Oso ongi ulertu dut, zoaz baratzera, atxurra hartuta, eta hasian lurrak entzen. Bai, eta? Zer da orduan lurrak enduz handitu egiten dena? Ongi asmatua, Fernando, ongi asmatua. Zuloa, jauno, zuloa da, kenduz handitzen dena. Zer diagu, Tolosa? Hementxe, Fernando. Lanean. Aizak, Tolosa, ea asmatzen duen. Zahagi bat dena zulatua, eta hala ere uretan jarrita bete egiten dena. Zahagi bat dena zulatua, eta hala ere uretan jarrita bete egiten dena. Demonio sorgina. Haze pixua. Gaurkoan ez diguzu gatzik lapurtu. Ez, gaur gatzik ez. Arraioa, bestetan bai orduan? Gaur gatzik ez. Gaur zer? Zahagi bat dena zulatua, uretan jarri eta bete egiten dena. Gaztainak erretzeko danbolina. Esponjak. Esponjak? Banengoen ni etzela gatza. Bai, hori bera pentsatuko du nire astonek ere. Baina, esponja hauek bustita daude. Zubiti pasatzen irakatzi behar diozu asto zahar horri. Ez uretatik. Saiatu naiz. Aizu, Fernando. Esponja hauen zuloek ez aldute ura botatzeko balio. Hau karga. Aizu, Fernando.
Zuloa aipatuta, orain gogoratu naiz oso gogor egon nintzela pentsatzen zuloaren gautza horrekin. Guk oso gogor pentsatzen dugu. Begira, Fernando. Jakin genuke nola itxilitezken bi zulo beste zulo batekin. Gogorrago pentsatu? Hau ere aitzurrarekin alda. Ez, hau ez da itzurrarekin, hau ipurdiarekin da. Ipurdiarekin? Eguno, Fernando. Lanean. Mesede bat egin berdirak, Fernando. Bestei egiteko nahoni. Jaun bat eraman behar duk Hernanira, ire asto zahar horretan. Ongi tratatu behar duk. Kontuz nola hitz egiten dioan. Euskaraz? Kontuz. Obispuaren koñatua duk. Obispoaren Andrearen anaia? Zer? Aizaki, asto honek ezin aldik leunago ibili. Ipur mamiak minberatzen zizkidak. Niri zimamiri minberatuko ez. Aizaki, kontuz esaten duan. Zaldakik nor naizen ni. Obispoaren koñatua? Hori eta bera. Obispoaren Andrearen anaia? Ze esan duk? Zure arreba, obispoaren Andrea dela. Baina, hilo txagabe txamarra aitzez da. Baina ez altzara obispoaren koñatua. Bai, nire arreba obispoa. Zarraioa. Obispoaren arrebaren senarra nauk ni. Ah, bai. Ni nauk Don Juan de Garaioa. Don Juan de Garaioa? Berdin zait, baldin badare infernuko Garaioa. Zagi bat dena zulatua, eta alare uretan jarrita bete egiten dena. Zer dik asto honek?